Eta azken gaiarekin hasiko gara. Laugarren unitatean landuko duguna izango da 20. mendean mendeko artea. Zein kultura, zein teknologia, eta bar. Ikasgai honetan dauden puntua 7 dira, hori ikusten dituzuen bezala. Lehenengoa, orain azalduko duguna, sarrera. Sarrera horretan bereiztu behar dugu zer den artea, zer den estilo, zer den artista. Eta haien arteko desberdintasuna, artea. Artea da, garai bakoitzak izan du bere artea, demagun, Egiptoa. Zegoenean Egipto, guztiok ikusten ditugunean Egiptoko pintura bat, margo bat, berehala konturatzen gara Egiptokoa dela. Horrek adierazten du garai bat. Ikusten badugu erromatarren zera hori tenplo bat, berdin, da garai baten emaitza. Estiloa ja da zera arte horren barruan dagoen korrente bat. Artista bat eta bera bezalako beste artista batzuek komunian daukatena. Demagun, gotikoa, erromanikoa, sartzen zarenean katedral batean, hori ikusten dituzun ezaugarri batzuk, ezaugarri multzo horrek betetzen du estiloa. Artista izango da ja pertsona konkretu bat, izan dezak estilo bat, baina igual bera baditu bere ezaugarri propioak, aurreko mendean, 20. mendean, arteak kristolako aldaketak egin zituen. Guztiz, goitik bera aldatu egin zen, planteamendu desberdinak sortu ziren. Joango gara azpetzen banan-banan. Aurrera.